Naiz irratian, bigarren kafea. Egun ondizuela asteartea da, eguneko bigarren kafea hartzen ari gara, eta aperitifaren mundu eguna da. Eta guk, janaurrekoa egin ahal izateko, lehenengo saioa egin behar dugu zuekin, beraz, asaitezan. Gaurko protagonista Italo Calvino izango da. Idazle italiarra, konpromezu politiko, zibil eta kultural handiko intelektuala. Gaztea zela, Torinora joan zen ikasketak egitera, baina bigarren mundu gerra iritsi zenean, ikasketak utzi egin behar izan zituen eta alderdi komunistara batu zen. 3 urte geroago, Cesare Paveseren laguntzari esker, bere lehen eleberria argitaratu zuen, Il sentiero del Nidi de Ragno, non erresistentzian izandako esperientzia kontatzen zuen. Zein da Lauaxeta ta García Lorca, Cesare Pavese ta Peio Errota, Bilin Txaiamonte, Bertolt Brecht, Zortziko Txikia, Jijopa, Gaztetxea, Plaza, Bertsoa, Roka, batzen dituen bizipen puzlea, lotzen dituen soka. Gerra amaitu ondoren bukatu zituen ikasketak eta Einaudi argitaletxearekin lanean hasi zen. Elkarran hartatik sortutako liburu mordoa aipa genitzake, baina lan bakarrari helduko diogu gaur. Gaurko egunez zendu zen Italo Calvino, 1985ean, eta urte hartara bidaiatu nahiko genuke zuen baimenarekin. 1985ean Harvardeko Unibertsitateak Calvino gonbidatu zuen hitzaldi batzuk ematera. Gaia librea zen eta egileak 1000 urte berrirako babestu beharreko literatur ezaugarri batzuk aztertzea erabaki zuen. Arintasuna, azkartasuna, zehaztasuna, ikusgarritasuna, aniztasuna eta trinkotasuna. Hitzaldi horiek 85 eta 86 ikasturtean egin behar ziren, baina tamalez idazlea hil egin zen hitzaldiak eman baino lehen eta bere obra erabat amaitu gabe. Aurreko denboraldi batean, Igor Estankona idazlearekin 6 ezaugarri horiek aztertu egin dituen, eta gaur berreskuratu egin ditugu. Lehenengoa, leieretza, Italok zioen, hartu ezazu bizitza arintasunez. Arintasuna ez baita azalkeria. Eta arintasuna ekarri digu gogora hurrengo efemerideak, inor baina arinago ibiltzen baita holtza gainean Joli Paskualena. Zoriona Joli, aktore eta abeslari naparrak 57 urte egingo ditu gaur. Bagoazen hurrengoarekin, belotzita, azkartasuna abiadura txirrindulari bat, gaurko egunez jaio zen Aleix Aranburu txirrindulari goierritarra. Murias taldearekin eman zuen profesionaletarako urratsa gaur 28 urte bete dituen ziklistak. Harrezkero, Caja Ruralen eta Astana taldeetan ibili da eta aurtengoa bigarren denboraldia du Movistar taldean. Itzulian etapa garaipena lortu zuen 2021 batean. Iaz limusingo turrean sailkapen nagusia eta etapa bat irabazi zituen, eta horrez gain 2 aldiz 7. postuan sailkatu da Milano-San Remo klasikoan. Italok proposatutako 3. ezaugarria prezisione da, zehaztasuna. Eta zehaztasuna oso ondo lantzen du poeta donostiar batek. Gaurko egunez jaio zen Carmelo Zeiribarren 1959an. 2018an Euskadi literatura saria jaso zuen, gaztelaniazko literatura arloan, mientras me alejo lanagatik. Errealismo garbia lantzen du Carmelok, zorrotza eta ironia handiko esaldiekin. Behin eta berriz lantzen ditu euria, iria, tabernak eta maitasuna bezalako kontzeptuak.
laugarrena, visibilitada, ikusgarritasuna. Calvinok ikusgarritasuna deitzen duen kapituloa irudiak idatzitako hitzari edo ematen dion baliori buruzko ikerketa bat da. Egileak narraziotik abiatuta iruditeriak sortzeko prozesua ikertzera gonbidatzen gaitu. Eta alderantziz? Irudien garrantzia ondo ezagutzen dute hedabideek. Hemen doa, efemeridea. Gaurko egunez, 2006an, 11 telebista sortu zuten eskualde bakoitzean euskarazko telebista kateak sustatzeko. Guk baino hobeto definitzen dute beraiek euren burua, beraz, hitz hauek lapurtu dizkiegu. Euskalduna eta euskaltzalea, gertukoa eta euskal herrikoa, baterakoia eta zabala, independentea, parte hartzaia, aurrerakoia eta berritzaia. Piztu telebista, klaki, klaki, telebista itzali. Klika, klaki, nahi ez baina, berak gabe zinpizi. Primerako laguna, Multiplicita. Atal honetan ezagutza pluralaren inguruan hitz egiten du Calvinok, edo beste era batera esan da anistasunaz. Eta gaurkoa, hizkuntza anistazunarentzako egun potoloa izango omen da. Madrilgo diputatuen kongresuan estatuko hizkuntza koofizialetan hitz egiteko aukera izango da astearte honetatik aurrera. Tira, horretarako araudi aldaketa eztabaidatu behar da eta hori egingo dute gaur 12etan. Eta atzo agerraldia egin zuten Europako lurralde hizkuntzak sustatzeko nazioarteko erakunde Heleneko hainbat ordezkariek euskararen, galizieraren eta katalanaren ofizialtasuna zabaltzeko Espainiako gobernuak sustatu duen proposamenari oniritzia emateko. Han elkartu ziren Euskalgintzaren Kontseilua, Plataforma per la Lingua, Omnium Cultural, Amesa por la Normalización Lingüística, Obra Cultural Balear edo Acció Cultural País Valencia. Eta oean sartzean egin ginen bizitzaren jabe, nortasuna eta izaera gorde gabe. Kaletan bat egin genuen, elkar maite genuen. Eta Italoren azkena falta zaigu zirriborro gisa soilik ezagutzen duguna. Trinkotasuna, Italok ezin izan zuen amaitu, esan bezala, 1985 hil baitzen. Eta guri sarrera amaitzeko ordua iritsi zaigu, gonbidatuak zai ditu eta... Eta hitz egiteko prest, mintzalasai ekimena ezagutuko dugu, Baiona, Angelu eta Miarritzeko hiri eremuan euskararen erabilera, valorizazioa eta edapena xede duen dinamika bateratzailea. Eta Maialen Teiabide zuri beltzezko teklekin dator. Klinesak prest dituzue, bihotza uzkurtzen diguten abesti ezarituko omen da. Eta Arkakuso estreinatuko da gurean. Ikusi dugu, dagoeneko Twitterren edo Ixan jarri duela. Txokolatea hartzeko prest dagoela. Baita gu ere, naiz eta oraingoz kafearekin abiatu dugun goiza ala beharrez. Iraiak 19 ditu gaur eta asteartea da ongietorri guztioi bigarren kafera. Naiz irratian zarete. Zuekin, jaun Andreok, Julen Goikoetxea horbe oso, jauna. Egunon. Egunon zurire. Zuekin entzule zareten oiek, Goiuri Ezeiza Arandia, Goiuri, egunon. Egunon. Txokolatea prest. Prest, txokolatea prest. Baino saio osterako, Aperitifaren mundu eguna dela. Baina orduan, zera, aperol espritza eskatu beharko dugu. Izketan ari zaizuena Uinigo Asensio Elurbide. Gaur bigarren kafeak 626 garrena du, arratsaldeak, ez? Goizak 10 eta 4 iaia 10 eta 16 minutu, Iraiak 19, gu 3, eta zuekin urrengo 2 orduetan bat egiteko prest etorri gara. Ongi etorri, naiz irratien zarete, bigarren kafean.
Hoy toca Raimundo en el cierre de fiesta y por eso están llenos de gitanas guapas los bancos de hierro en los coches de choque junto a la caseta detrás de la carpa. Nos encontraremos a las 9:30. Mirará como un niño subiendo a la noria. Los chicos del barrio están quemando piedra, pero en la caseta de los populares el vino es más caro. Martxan jarriko dugu gorko saioa, eta egunero bezala, saioa abiatzeko maite duten tarteari egingo diogu harrera. Julen Goikoetxo Arbegozo, zein da zure maite duta? 50-50 batekin natorga nola baita esateko. 50-50. Ara? Erdia eta erdia. Bai. Inglesa ulertzen ez duen erantzat. Begira, ez dut maite alde batetik, egoera batek gain hartu dizula jabetzen zaren une hori. Esan nahi dut, ez dakit, ari zara zerbait egiten eta konturatu zara eskuetatik joan zaizula edo behintzat zuk espero zenuen egoeraren kudeak eta hori, ez dela, zuk espero zenuena bezala izaten ari, eta gain hartu dizula. Testu ingurua jartzeko asteburuan tokatu zait, musika ekitaldi batean antolakuntza lanetan aritzea, eta, espero baino gehiago komplikatu zitzaizkigun gauzak, eta une batean, sandakoa pixka bat gain hartuta sentitu ginen, eta sentsazio hori ez dut gustoko. Beste aldean, maite dudana da, egoera gain hartu dizu, baina une bat badago, non konturatzen zaren ekitaldia ondo ari dela ateratzen, gauzak ondo datzela. Beraz, zure barne sentsazio desastroso hori konturatzen zarena zuretzako bakarri dela eta ekitaldia ondo ari dela ateratzen, zure estutasunak une jakin batekoak izan direla eta kanpoan ekitaldi ikusten ari dena edo ekitaldiaz gozatzen ari denari ez diola eragin, sentsazio hori ere, une hori ere maite dut, beraz, horixe, alde batetik maite dut eta bestetik maite duta. Y es tu corazón una montaña rusa y el mío un par. Nik maite dute sentsazio bat, eta da iratzargailua jarri eta iratzargailuaren ordua baino lehen zure gorputza bere kabuz esnatzen denean atxeden hartu dunaren sentsazioarekin. Nahikoa, earkia heikiai eta jarri martxan. Eta kafea prestatzen ari zarela alarmak sonatzen dut, ez bida, gaur egunari irabazi dizkiot 5 minutu eta gainera iratzargailuarekin borroka eta prokrastinazio giro horretan sartu gabe, atzeratu eta 10 minututara berriz eta azkenen jarri presaka eta sentsazio ederra da. Horrek ez usan nahi, gero goizeko 12etan ahozabalka egongo naizenik, baina ondo deskantzatu izanaren eta batez ere zure kabuz naturalki esnatu izanaren sentsazio hori maite dut. Batzutan kontrako ere, bai. Askotan gertatzen ez dena da, gainera. Ez. Esan nahi dut. Baina pakea ematen dizugu izetik. Noski. Bada, ez da egit, justu estresaren aurkako egoera, ez? Lasai, prestatu kafea eta, martxa. Ederra. Goiuri ez eizarandia, Zer? zein da zure maite duta? Nik maite dut Asurbanipal errege asirioa. Asurbanipal? Bai. Bai. Zerbait maite zu Asurbanipal? Esaten dutenez lehenengo liburutegia, Kristo aurreko 7. mendean izan zen, sortu zen, eta berak sortu omen zuen. Berak erosi zen eraikin bat, bertan liburuak, papiroak eta arrizko xaflak gordetzeko, eta hori omen da horrela gaur egungo liburutegien ez dakit, lehenengo protoliburutegia. Inor pentsatuko gaur egungo liburuek asko pixatzen dutela, baina gara hartako gehiago pixatuko zuten. Pentsatzen dut baietz. Esaten dute Asurbanipalen liburutegiark bazituela buztinezko 500 horrela xafla, eta bakoitzak bazuzkala horrela 200 testu linea. Eta hori nik gizon honi eskerrak, ematea besterik ez geratzen, ez dakit ez, Asurbanipal, hau pasu. Gaur egungo liburutegiak oso kontzeptu guapoa da. Eta ikusten dut, hau noizbait ustet kontatu dudala, baina liburutegi bat ezagutzen ez duenak, lehenengo aldiz liburutegi bat zapaltzen duenan, ikusten duela ze berezia den, ez?
Hau da, nire lagun batek liburutegi batean egiten du lan, eta kontatzen dit, batzuetan umeak etortzen zaizkiola, agian herri hontara, bizitzera etorri, lehenengo aldiz bizitzera etorri diren umeak, eta aukeratzen dituztela liburuak, eta galdetzen diotela zenbat zor dizut. Eta berak esaten die. Ez, baina txartela balin badaukazu, txartelarekin, liburutegiko txartelarekin, etxera eraman, eta ekarriko duzu bueltan 2 aste barru. Zer? Eta, bai, baina gratis da. Bai, listo, eta ala, eta klaro da, ez dakitez, gure egunerokotasunean leku bakarra, zeinetan zerbait hartu dezakezun ordaindu gabe, eta zurekin etxera eraman. Ez da beste inon gertatzen. Eukizin dezu joan, ez dakit, kafetegi batera eta croissant bat hartu eta etxera eraman gozaltzeko ordaindu gabe. Ez, ordaintzen zuen, baina beranduago baina. Ez dakit, edo taller batera joan da gurpil bat hartu eta, ala, agur eta etxera eramango dut eta... Jarriko izut bueltan gazta inda bilenean, 20.000 kilometro inda. Zulatutako netorriko naiz konpontzera, Hori ba, eta hori ezin da. Nola esan duzu izena? Liburutegia. Asurbanipal. Uzut Goiuri abestionek eraman duela berarekin ze abestiaren izenburua da Go Fuck Yourself, eta uste Julen horixe egin dizula. Goiurik zuri, esan dizu, Go Fuck Yourself, liburutegia hartaburua, iso. Asurbanipal. Asurbanipal. Gaiztoa da gero makomea, Bai, nahi duenen, bai behintzat. Goizeko 10:24 minutu, hementxe naiz irratian gara, bigarren kafean, maite duten tartea amaitu da, eta gauza serioa guetan murgilduko gara, segituan, bauaz, bidasoaz bestaldera, mintzalagun proiektu ezautzea. Mintzalasai. Mintzalasai, asmatu du nik. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Baiona, Angelu eta Miarritzeko hiri eremuan euskararen erabilera, valorizazioa eta edapena xede duen dinamika bateratzailea. Esaldi horrekin aurkezten du bere burua Mintzalasai festivalak. Dinamika honen 3 lan esparroetako bat da atzotik martxan den jaialdia. Ikastetxeetan euskaraz ikasten duten aurrekin eta euskaltegietan euskara ikasten duten helduekin ere antolatzen dituzte ekimenak. Gu gaurkoan guztiaren inguruan hitz egingo dugu, baina nagusiki festivalean zentratuko gara. Izan ere, aipatu dugun moduan, atzo hasi zen eta igandera bitartean luzatuko da aurtengo Mintzalasai festivala. Plazera, gogoeta, erabilera, bateratzea, ahalduntzea eta besta uztartzen dituen ekimena da. Eta guk, festivaleko kide den Oiana Zanponikale gonbidatu dugu bigarren kafera guztiaren inguruan hitz egiteko. Egunon eta ongi etorri Oiana. Egunon. Bueno, Oiana, konta iguzu, esan dugu, atzo hasi zela festivala, zer moduz lehendabiziko ordu hauek? Biziki untxa, iniziaziorako eguraldi oso ona izan dugu eta kirol saiorako ere, eta eskolen arteko egilokoak oso ondo iragan dira, beraz dena untxa, ari gira atope euskara bultzatzen eta euskaraz ekiten. Oiana, igander arteko hitzorduak dituzue, gero aipatuko du egitaraua, oso egitarau zabala da, pentsatzen du poliki-poliki, ez da? Indarrak gordetzen ere joan beharko duela egunez egun. Hori da, atxiki behar da indar asko bereziki azken eguneko pestarentzat, zeren hor egun osoko egitaraua dugu Marion Lakoaren inguruan,
eta beraz, emeki hasten gira, hasi gira kirolarekin aski ungi, mugiadi, gaur gogo eta saioa, beraz pixka bat gorputza lasaitzen dugu, baina buru muina hastin zen, eta beraz biak aurrak izanen dira zentroan, eta gero ostegunean plazer pixka bat hartuko dugu baita, eta beraz, egunak egunen egitaragoa egina da pixkat untsa iristeko igandera eta gozatzeko aste osoa. Ederki, Oiana, aipatu dugu gero egitaragoa zitzegingo dugula, baina lehen da bizi datu batzuk edo datu batzuen inguruan, itzigineko genuke zurekin, BAB eremuaz ari gara, Biarritz, Baiona eta Angelu biltzen dituen eremu hori, guk azken datuak begiratuta, 105.000 biztanle inguruko eremu batetaz hitz egiten ari garela ikusi dugu, eta datuetak oinarrituta 9.000 inguru euskaraz mintzo dira eta 6.800 pertsona inguruk ulertzen dute euskara. Aipatzen da ez dela asko entzuten edo ikusten, baina paradigma aldaketa bat somatzen ari dela ere badirudi. Konta iguzu ze aldaketa edo ari zareten somatzen? Beraz, biztan dena, ahunt murgilduak gira frantses eremu batean, hemen iparaldean jakin behar da euskara ez dela ofiziala, eta beraz euskararen erakasteko eta ikusgarritasunaren aldetik, beraz zailtasun frango ditugu. Baina ikusten duguna gaur egun da gerozta ikasle gehiagok euskara ikasten dutela, beraz egan nahi du iritsiko dela aurkopuru bat gerozta handiagoa edo murgiltze sisteman, beraz ikastolaren sisteman ikasi duena, edo elebidun txailan ikasi duena. Beraz, bada azkenean ikastetxeak beteak dira euskaldunez, orain plazaratu behar dira. Beraz, pixkat hori da sumatzen duguna, gerozta euskaldun gehiago, jendeari ere interesa sortu behar diogu, unat etortzen den jende asko azkenean frantziara heldu direla uste dute, beraz, kontzientzia hartu behar dute hemen kultura eta hizkuntz bat dugula, eta beharrezkoa dela kultura horretan sartzeko euskara jakitea. Esan duzu, Oiana, belaunaldi berriak ikastoletako ikasleak ari direla gero eta gehiago euskaraz ikasten, akaso transmisioan ere badago erronka bat, ez da esan nahi dut, ikastolan ikasteaz gain behin ikastolatik ateratakoan erabilera hori sustatzea, eta orain zuek egiten ari zareten lan hori beraiei transmititzea eta helarazte ere bada erronka. Hori da, badakiko ikastetxeetan badela giro bat, eta giro horrek euskararen irakaskuntza eta bizitzan eragiten duela. Gure arazoa gaur egun da Baiona batean edo Biarritze batean ere bat batean euskara ez dela agertzen denetan, frantsesa dela gehien bat. Beraz, hor ere badugu erronka bat, eta beraz, mintzala saien bidezko asteak dira erakustea, dena euskaraz egiten aldugula, eta badirela proposamenak ere euskaraz aktibitateak asialdiak egiteko. Beraz, hor ere, eta erakustea jendeari, euskarunak badirela denetan, eta behar dugula edunun euskaraz egiten aldela, eta edo zer eginez. Hori da zinez gure helburua mintzala saiekin. Erabileraren edapenaz ari gara hitz egiten, ez dakit, edapenaren zabalkunde horretan, erronka hori bilatzerakoan, traba asko somatzen dituzue? Bai eta ez, badirat jabak zeren legalki ez gira babestuak, ofizialtasunak bat ornitzen du, eta gure arazoa gaur egun da ari girela bojokan, baina Frantziak ez duela oraindik ez dituela izenpetzen oroak Europako hitzarmen horiek, hizkuntz minorizatuenak, eta beraz gaur egun jabak badira. Baina egia da, gaur egun ere, egiko etxe zonbaitzek laguntzen dutela, eta badela dinamika azkar bat ere egitaren gandik. Ez da antzi behar, egitarek eta elkartek egiten duten lanak erabilera sustatzen eta gauzatzen duela askotan. Aipatu dugu nolabait ere 3 alor edo dituela mintzalaseiek, gero aztertuko dugun festival hori, aurren inguruan, ikastoletako ikasleen inguruan ere aritu gara, beraiekin egiten dituzuen ekimenak, eta 3. esparrua, Oiana nolabait ere izango litzeke, helduekin euskaltegietan egiten dituzuen dinamika horiek. Zer dira, nolakoa dira dinamika horiek?
Guk lan egiten dugu AEK-arekin eta bereziki iniziazioak proposatzen ditugu. Ez baita ezpade euskaltegietan, baina zonbait egietan edo festivalaren kari edo ekimenen kari proposatzen ditugu iniziazioak euskararuntz eta guk gero garatzen ditugu bereziki iztegitxoak eta iztegitxoak horiek banatzen ditugu alden toki guzietan eta iztegitxo horiek dira lexiko batzu eta beraz edozer tematikaren inguruan hausnartuak dira, alau tamaineko orrialdeak dira eta baginan badira 50 hitz tematika horien inguruan. Beraz guk hori garatzen dugu, gero joaiten gira ere kit pesta bat badugu, beraz hori da gaztetxe edo ostatu edo komite batzordeetan aritzen direnak eta hor bada kit bat eta bada iniziazio bat euskaraz zerbitzatzeko eta erantzuteko. Beraz, esparru ezberdinetara zuen ahalegina edo zuen helburuak betetzeko, esparru ezberdinetara egokitutako materiala edo badaukazue. Hori da, bereziki hori da mintzala saien indarra, uste dut, da materiala beti lortzen dugula sortzea, pixkanaka. Gure azken sorkuntza izan da egutegi perpetual bat, beraz, egun bat, hitz bat, hori beraz, hitz bat egunero ikasten da, eta hitz hori itzulia da, eta ondoan bada anekdota historiko edo kultural bat. Eta hori frantsesez, beraz da, lehen sartze bat euskararuntz, baina egia da osontza funtzionatzen duela eta jendeak berez lotzen dela eta da pauso txipi bat, hola, eta geroz nahi genuke segitu, egutegi horiek gero eguneratu eta urte guzietarako balio dute, zeren itzultzen duzun egutegi bat da, justu eguna eta hilabete markatua da, ez da hasteko egunik. Baina helburua da gero hori da beraz euskara ez dakien batentzat, helburua da gero euskara ikasten duen batentzat egitea eta gerozta aujerago egutegi horiek aujeratzea eta hori gure lehen pausoak dira. Esan dugu, atzo hasita igandera bitartean luzatuko dela Mintzalasai festivala, jada 12. ekitaldia, Oiana okerrezpa gaude, jada egonkortzen ari den hitzordu bat. Bai, izan ditu formatu oso ezberdinak, momentu batez Mintzalasaiek hilabete bat irauten zuen, beraz beste antolakuntza bat zen. Gaur egun beti mantentzen dugu beraz aste bateko festival hori, gero egonkortu da, izan ditugu duda batzuk, momentu batez, ean gure lana beharrezkoa zen, edo ean aski sustatua zen, ere beti hori da gure ahangura, ean diru laguntza asko lortuko dugun, aski lortuko dugun gure proiektu guzien gauzatzeko. Eta beraz, bigarren alea eta oso ajogira osatu dugun lantaldea oso bizia da, gaztea, eta belaunaldi askoz osatua da. Eta hori da ere Mintzalasaien indarra. Elkartez osatutako elkarte bat denez, bada beti dinamika oso on bat. Eta zuekin aurreko egunetan elkarrizketa blotzeko harremanetan izan garenean ere, askotan aipatu diguzu Bolondresen lana, ze garrantzitsua den horrelako saretze lan horretan horrelako ekimen bat gauzatu alizateko? Hori da, egia da bulegoan Mintzalasaiak ez duela langilerik, beraz hori diren guztiak bolondresak dira. Bistan dena biarritzeko erriko etxeko euskara zerbitzuak laguntzen gaitu, Baionakoak ere, eta ari gira hola beti bolondresekin, eta egia da, orain arte beti lortu dugula dena gauzatzen, jendea lotzen da, Marion Lakuko pestarentzat beti badugu jende aski muntaketarentzat, jendea zinez etortzen da, urbiltzen da Mintzalasaiak antolatzen dituen ekimenetari eta beti lortzen dugu egitarau biziki polite bat egiten elkarten lanari esker. Pixkanaka gitarauan sartuko gara, oian ondo baderitzuzu, esan dugu atzo hasi zela, atzoko lehendabiziko egun hori, mugiadi eguna bezala izendatu zenutena, eta gaur asteartean, goizetik martxan dira, gogoetarako tarteak bezala izendatu dituzuen ekimenak. Gaurkoa zer da egun nolabait ere ez dakite, hausnarketarako edo egun lasaiagoa? Hori da, astapenetik Mintzalasaiek jarri zuen bere
bere egitarauan gogo eta saio bat, eta hor biltzen gira euskararen inguruko aktoreak, langileak, teknikariak, eta batzutan ere beste denek idekia da, beraz beste pertsona batzu ere biltzen dira, eta hor aldi oro lantzen dugu nola tematika ezberdin bat euskararen inguruan. Eta aurten adibidez da nola ejan atzerritar hiztunei euskara ikasi behar da, garrantzitsua da, eta ez dizue deuskaltetuko, justu aberastuko zaitu ezte. Beraz pixka bat horren inguruan debatituko dugu. Gero ikusten ari gara, esate baterako, bihar asteazkena aurren eguna izango dela, ostegunean hilaren 21 plazera hartu eguna bezala izendatu duzu, eta gero asteburuari begira esan duzu, ez? Festa kutsu ere izango du, beraz, denetarako aukera dute. Hori da, mintzala saian uste dut aberastasuna denek zerbait atsemaiten aldute egiteko, tematika inbeste ezberdinak lantzen ditugu, eta bada zinez denetarik, kirola, kultura, eta beste gauza asko. Eta zinez Marion Lakuko pesta hori, horretan pixkat dena batzen dugu, bada hor ere elkarteen ihiska bat ere antolatzen da elkarteetaz gehiago jakiteko, beraz zinez parada ezin hobea da euskal kulturaren inguruan edo euskal gintzan ari diren jendea ezagutzeko. Esate baterako, ekitaldi bat aipatze aldera, irailaren 21 ostegunean, plazera hartu egunaren barruan, ikuste dugu, arratsaldeko 7:00 Baionan, ipuina engainua da emanaldia eskainiko dutela, Iban Zalduak eta Miren Arbaizak. Ez dakit, Oiana, horrela sortzaileekin eta festivala antolatzeko ekimena hitz egiten hasten zareten, edo proposamenak egiten dizkiezuenean, ze nolako harrera izaten dute zuen proposamenek? Gehienetan ajera oso ona dute, egia ezan gure helburua da elkarteek haiek gauzak proposatzea eta gero laguntzen ditugu antolatzen hori guztia, baina izan adibidez sukaldariak edo olakoak edo artistak denak beziki ongi ajera egiten diegu eta bizi konten dira etortzea zinez lortzen dugu denen nahastea eta giro biziki polit batean. Gehienetan ajera biziki ona du publikoak ere gehienetan biziki ongi onartzen du antolatzen dugun guztia. Bestetik, irailaren 23 hortxe Glis eguna ere ikusten dugu, egun bete-beteko egun antolatu duzu ez, zer izango da Glis egun horretan? Beraz, Glis eguna sehaskak antolatzen duen egun bada duela 15 urte edo zer baino gehiago, eta egun hori ogionoren helburua zen angelun itzordu euskaldun bat antolatzea, eta leha kirolen inguruan, ejan nahi du surfa, baina beste surf moduak ere, nola ejan kitesurf eta olakoak, baina hor ere yoga, eta bizka surf kulturaren inguruko egun bat antolatzea, baina hori guztia euskaraz, beraz hor izanen dira joaldunak, kontzertuak, egun biziki aberatsa eta girotsua da, eta hor angeluko ondartzetan antolatzen dena, beraz biziki giro goxoan. Eta bukatzeko irailaren 24an igandean, Oiana, nolabait ere, famili guztiarentzako plana. Hori da, igandean 10:00 goiti Marion Lakuaren inguruan izanen gira pesta giroan, beraz haujentzat puzgarri eta beste aktivitate zonbait antolatuak dira, helduentzat dira ere euskarara iniziazioak ere, baina beste ikusgarri zonbait, dira kontzertuak ere gauean arratsalde bukaeran, mutxikoak eta hori guztia saiatzen gira giro honean egiten eta euskara zen joan jarriz. Entzule izango digu, Iana, bide batez, mintzalasai.eus webunean duzuela, ekimenaren inguruko informazio guztiak, gitarauko xehetasun guztiak. Ez dakit, Oiana, Mintzalasai festivala egun bakoitzeko ekitaldi horiek publiko zehatz batentzat zuzenduak dira edo nork hartu dezake modu irekian parte? Edo nork hartan aldu horretan parte. Egia da lehen muga izaiten aldela euskara ez jakitea, baina euskara maila txipiekin ere
saiatzen gira albezain bat euskaldun biltzen eta euskara maila txikia ere adaptatuko gira eta zonbait ekimen kulturaletan aldi bereko itzalpena egoiten alda, baina kasu biziki mugizetan izaiten alda filmetan edo hitzaldi baten karira, baina helburua da zinez euskaldunok ere gozatzea euskaraz egitea. Beraz, deneri zabaldua da eta horregatik badugu egitara oso aberats hori, aurrei ere zuzentzen ditugu gauz batzuetan gehiago helduer, batzuetan teknikari batzuer, ere udalekuko adibidez Aisialdi zentroko entzat formakuntza berezi bat aurre ikusia da eta holako gauzak garatzen ditugu, baina saiatzen gira publiko guztieri erantzuten. Oiana, lehen une batean aipatu duzu, euskaldunek, euskara dakitenek, euskararen erabilera sustatzea garrantzitsua dela, baina euskaraz ez dakitenei euskara ikasteko aukera emateaz ere aritu zara. Mintzala saiek pixkanaka funtzio hori ere, bete nahiko luke, hau da, euskara dakitenez gain, euskaraz ez dakitenen bilgunera izan nahi luke? Nahi dugu euskararen bilgune izan, eta beraz jendea jubiltzen baldin bada euskararen bidez bikain, baina helburua da jendea euskaratzea eta euskaraz segitzea, gauzak euskaraz aurrera eramatea. Eta hori da gure jonka nagusiena. Erakustea jendeari behar dela euskara hemen. Eta beste idekidura bat dela, beste kultura batean sartzea dela, beste giro batean. Beraz, hurbildu nahi duen orok hurbiltzeko aukera izango du, baina beti ere euskara erdigunean jarrita. Ez dakit, bukatzeko, Jana, horrela, egun bakoitzetik zerbait azpimarratzeko esango bagenizu, edo horrela, egunez egun joan eta plantxo bat proposatzeko esango bagenizu, ze plan egingo zen iguke Mintzala Sairen barruan? Nik albanu egun oro zerbait egin, atxuntan, beraz atxuntan joango nintzateke Bizi naizeno filmaren ikustera, hori joaialen, zeren Filipo Janburu buruzko dokumental bada eta egun urteko gizon horrek euskal gintzan bereziki dantzan egin duena oso interesgarria da, beraz ibilbide horren ikustea joango nintzateke. Bihar badira ez dakit zenbat aktibitate, Euskal Museoan adibidez aurrentzat ere proposatua den Kutxamare dedikatuak egia ezan asko interesatzen nau, baina ez dut astirik izanen eski, eta gero ostegunean sukaldaritza tailejera bai joanen iz, hor bai sukaldaritza taileja eta hor ikasiko ditugu koktelak egiten, Arno eta Xerrikia ere nola presentatu, eta taloak ere ikasiko dugu egiten, eta fruituak mozen, beraz, horretara ni joanen iz, eta gero ostiralean dira kulturaren inguruan zonbait ekimen antolatuak dira, eta egia da nik luze edo motz binakako bakarrizketara konbidatuko nuke jendea, zeren Patxa plazan izanen da, eguraldi onarekin, eta uste dut biziki gozoa izanen dela bakarrizketa hori. Oiana, plan aparta proposatu diguzu, apuntatuko ditugu, zuk esandako itzordu horiek, esan bezala Mintzalasai jaialdiaren egitara osoa mintzalasai.eus egunean kontsultatu daiteke, jaialdi benetan anitza eta egitara oparo eskaintzen duena. Oiana Zanpion, mila esker gaurkoan ekitaldiaren, festivalaren berri emateagatik, indarra gorde, oraindik egun asko geratzen dira, eta guzti ondo joan dadila. Mira esker handi bat zengo bintakatik izan untxa. Eskerrik asko. Txuri bat bezala Aizen meneko Hemen zegoen itzala Argiturik dago Zulardako mainean Naiz berantradekin Idazten genuenean Arkatz paperekin Leku guztietan Bagoa zibitzen
egualdidako leku guztietan bat goaz ibiltzen. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Atzoko egunez duela 53 urte izandako gertaera bati eta gertaera horretako protagonistari buruz hitz egin behar dizuegu segidan. 1970 urtera jo behar dugu eta Donostian kokatuko gara. Gaur egun Atano 3. izenez ezagutzen den pilotalekoak Anoeta izena zuen orduan eta munduko pilota txapelketa ari ziren jokatzen bertan. Bigarren aldi zen Donostia txapelketa horren egoitza. Euskaldunak Espainiako selekzioarekin aritu ziren eta hainbat domina irabazi zituzten, eskuzko eta palako modalitateetan batez ere. Baina txapelketa hura Euskaldunek lortutako emaitzengatik baino gehiago lehen egunean izandako gertaera batengatik egintzen ezaguna. 1970ko irailaren 18. Txapelketako lehen eguneko partidak ari ziren jokatzen Anoeta pilotalekuan. Ikusleen artean Francisco Franco diktadorea zegoen, baita Joseba Elosegi ere. 1915ko abenduaren 6an jaiozen Donostian Elosegi, Eusko Gudaria eta Eusko Alderdi Jeltzaleko politikaria izan zen. Donostian merkataritza peritu izateko eta Parisen arte ederretako ikasketak burutu zituen Elosegik. Gerra zibilean gudari izan zen, Eusko Gudarostean. Etxebarriako Urko mendian zebilela Gernikako bombardaketa ikusi zuen. Italiarrek Santoñako hitzarmena utzi zutenerako Saseta batalloiaren kapitaina zen, eta frankistek Castro Urdialesko barkin eskolan zuten preso Elosegi. Heriotza zigorra ezarri zioten, baina heldusoko espetxean zegoela, frankistek beste preso batzuen truke aldatu zuten. Horrela, 1928ko urtarrilaren 20an, Katalunia aldera joan zen eta han, komandante graduarekin, armadaren 44. dibisioaren barnean, Ebroko guduan eta Kataluniako ofentsiban parte hartu zuen. Gerra ondoren, seten bizi ondoren Lapurdira itzuli zen. 1942ko otsailean hegoaldera itzuli zen barnealdeko erresistentziari laguntzeko. 1946ko uztailaren 18an Guardia Zibila garrapatu zuen Artzainonaren katedralean ikurrina jartzeagatik. Egun batzuk geroago, libre irten bezain laster, iparaldera ihes egin zuen. Itzuli eta 1950ko uztailaren 18an berriro atxilotu zuten. Joan etorriak 1964an bukatu ziren. Itzul gaitezen 1970ko irailaren 18ra eta Anoeta pilotalekura. Joseba Elosegi intentzio garbi batekin joan zen egun hartan pilotalekura. Bere buruari su eman eta Frankoren gana hurbiltzea zuen helburu. Diktadoreari Gernika artelana suntsitu zuen su kiskalgarria ikustarazteko asmoz. Sutantzela, bigarren galeriatik kantxara jauzi egin zuen Gora Euskadi askatuta oiukatuz. 17 egun izan zen hiltzorian, eta 7 urteko espetxe zigorra ezarri zioten. Horietatik 3 egon zen kartzelan, Matesa auziko zigortuekin batera indultua eman ziotelako. Presondegian zegoela, Quiero morir por algo liburua idatzi zuen. Lotu zaire zaharrari, dugun kanta pertsu berri, Josepa Elosegiri, Josepa Elosegiri,
Joseba elosegiri gizon miresgarriari. Ene haurreta ahaide. 1977ko uztaileko hauteskundeetan diputatu aurkeztu zuen bere burua EAJaren zerrendetan, baina ez zuen kargua lortu. Hala ere, senatari izendatu zuten 79, 82 eta 86ko legealdietan. Beraz, 1979ko martxoaren 1 eta 1989ko iraiaren 2 artean izan zuen kargua. 1980ko hamarkadan etarekin bake akordioak lortzen lagundu zuen. 1984ko ekainaren 6an, Madrilgo Armadaren Museotik itxarkundia batalioiaren ikurrina ostu zuen. Senataria zenez, instrukzioko epaitegiak senatuari erreguzkoa bidali behar izan zion, baina 1985ko irailaren 4an, erreguzko batzordeak ez esan eta ezin izan zuten epaitu. 1986ko Eusko Alderdi Jeltzalearen zatiketan Eusko Alkartasunera pasa zen. 1980ko azaroaren 5ean hiltzen Joseba Elosegi bihotzekoa jota. Zatilzia, herriaren zatilzia, herriaren zatilzia, nuenik neure lehia. Donostiko medikiak, erien sendatzaileak, utzatoien ezauriak, utzatoien ezauriak, utzatoien ezauriak, dago den horroitgarriak. Ni hiltzen banizuntari, ez otoiegin igarrik, ez baitu nik arbeharrik, ez baitut nik arbeharrik, ez baitut nik arbeharrik, ez badut jarraikilerik. Ez baitut nik arbeharrik, ez baitut nik arbeharrik, ez baitut nik arbeharrik, ez badut jarraikilerik. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Esan, saiatu, ez zinenik. Ez dezatela esan, apurtu, ez zinenik. Etena, pos, hibernazioa. Dena. Iritsi da eta hutsa zen helmuga agurtzeko unea. Ez goaz betirako, baina noiz arte ere ez dakigu oso ondo. 8 urte zagon gara jo eta fuego gure bidea eraikitzen. Eta oraingoan, agurra beste batzuetakoa baino apur bat garrantzitsuagoa izango da. Buztana zapaltzen, doktore. Horrela kontatu digu Liger taldeak eten bat egingo dutela eta esan dugun bezala ez dakite zenbateko etena izango den noiz arterako, baina beste arte esan aurretik 3 hitzordu jarri dituzte 2024aren hastapenetan. Barkatzen. Urtarriaren 26an Jimi Jazaretoan Gasteizan, Otsaiaren 15ean Bilboko kafe antzokian, eta martxoaren 2an Donostian baina ez digute esan non. Itxaron egin beharko dugu. Sarrerak salgai daude dagoeneko lierband.com webgunean eta ni zuek banintz, azkar batean sartuko nitzake
Besarkada bat emateko taldeari bestera arte esan aurretik. Ba, bai. Zatela esan. Egia esan ez ustean harrapatu gaitu berriak, eta gertu sentitzen ditugu liertarrak. Oso gertuko, badakizu egin etxarri, gure kide izan zela hemen bigarren kafean, Lide Hernandoren ahotsak osatzen dituela gure kuinak eta gure indikatiboak, eta tira, ez uste eta pena, baina ala behar badute, duela gutxi Iñigo Etxarrirekin ere aritu nintzen, eta, hainbat burua uste kontatu zizkidan ere, edozein talderi gertatzen zaizkionak, eta hemendi besarkada bat, Lideri, Iñigori, Joskari eta Anderri, eta Lier mundu hori osatzen duten guztioi, eta, ikusiko dugu elkar kontzertu horietan, eta aukiko dugu eurekin ere, gurean aritzeko aukera, bide batzuk itxi, besteak iriki, Lide Hernandoren bele proiektua ere bizi dabil, eta ziurre, eurek jakinarazi diguten bezala itzulera ere izango dela, noiz ez dakigu, eta gertatzen denean gaur hartu dugun ez usteko, txarra bezalaxe, sorpresa positibo eta polita hartuko dugu, eta alaxe itxaron marko dugu. Aizu deskantxetza oso beharrezkoa da. Bai, baina, aizu. Baina, batak beste ez dukentzen, hori da. Keep calm and bigarren kafea. Zan momentu bat oso gogorra orokorrean. Bai politika gintzan, hor zeuden itun antiterroristak eta ezker abertzaleko kontrako eraso desente zegoen. Ukaltua gero esan nion, Oteizari esan nion, oye, te he grabado todo, y lo vamos a dar tal cual. Hala, egun hortan bertan eman nuen oso osorik. Eta handik 3 lagunera zinta hori falta zan. Sartzen ziren, eta nik esaten nien klase partikularrak ematen dituela, eta zeinek esaten ziren ez? 5 urteko aurrak, eta etxera etortzen balen bazian, ni magisteritzako titulu duna nintzanik, onartu behar zuten, ez? Aipatu egin nuen, aipamena, guruzian zina, eta profesoron aipamena egin nuen. Eta handik aste betera, aurrak egin nuen. Dekreto bat hartu zutela Bilboko diputazioan, eta erdizerik apaiatik debegatua ningolat hori. Ez dena naiz irratian. Asteartero iluntzeko 7:00. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. Ez dakitzu zer irakurri eta gomendio bila zabiltza? Uluka podcasta Naiz irratian, ostiralero, arratsaldeko 7:00. Literaturaz bai, baina ez da beste. Naiz irratia entzuten ari zara. Bilbo aldea, 82.2. Gasteiz eta Arabako lautada, 81.5. Donostialdea, 83.8. Gernika, 86.7. Leitza, 85.1. Bortziriak, 103.1. Urola, 81.8. Goierri, 102.2. Legazpi, 84.6. Naiz irratia.
Goizeko 11:01 eta bagoaz Naiz Irratiaren estudio zentraletara, azken ordukoaren bila, Egoi Belategi, egunon. Egunon baita zu ere, gaurkoan lortu dugu, egoki abiatu dugu boletina, goizeko 11:01 bai, zuzenean goaz Bilboko Deustu auzora entzule. Esan behar dugulako, Stop Tala Deusto plataformak Agirre lehendakariaren etorbideko zuaitzen mozketaren aurkako protesta ekintza baketsu berri bat deitu duela, badakizue. Duela hilabeteak mobilizatzen ari direla Bilboko auzo horretan, hain zuzen ere udalak asmoa duelako lehendakari Agirre etorbide ospetsuan zeuden zuaitz gehienak mozteko, esan bezala gaur goizean protestekintza berri bat Bilbon, xehetasun gehiago 12 aurrera informazioaren ariaren bigarren edizioan. Politikarlotik eneko handu ezazitz egin behar PSeko idazkari nagusiak errespetua eta babesa eskatu dizkielako Felipe Gonzálezi eta baita Alfonso Gerrari Pedro Sánchezekin kritiko diren beste buruzagi ohi batzue bezala. Eta bere alderdian baino eskuinean gehiago egotea leporatu die ere Radio Euskadin egindako elkarrizketan. Honen inguruan ere, xehetasun gehiago albistegian, baina goizeko ordunetan entzule, nazioartekoak nabarmendu nahiko genituzke bereziki, Kanadako inteligentzia zerbitzuek Indiako aginteriak jo dituztelako Hardeep Singh Niyar, Sikh liderraren heriotzaren erantzuletzat, kanadiar nazionalitatea zuen Nijarrek ere. Kanadako gobernuak Indiako inteligentziaren arduraduna kanporatu du herrialdetik eta gauza bere egin du Indiak Kanadakoarekin. Beraz, esandakoa Indiako inteligentzia zerbitzuak ekainean Kanada mendebaldean izandako hilketa baten atzean daudela uste duela Kanadako gobernuak. Weeks, Canadian security agencies have been actively pursuing credible allegations of a potential link between agents of the government of India. Justin Trudeau, Kanadako lehen ministroak jakitera eman duenez, bere gobernuko segurtasun zerbitzuek egindako ikerketaren arabera, Indiako inteligentzia zerbitzuek Hardeep Singh Niyar hil zuten Kanadan. Lehen ministro kanaderrak gaineratu duenez, Kanadako herritar baten hilketan atzerriko edozein gobernu parte hartzea herrialdearen subiranotasunaren aurkako urraketa onartezina da. Punjabeko estatuan Sikh gutxiengoarentzat litzateken Jalistan izeneko herrialde independiente bat sortzaren alde egitegatik terrorismoa egozten zion Delhi berriko gobernuak kanadiar nazionalitatea ere bazuen Nijarri. Trudeauren akusazioaren ondotik Indiak astearte honetan bertan iragarri du Kanadako goi diplomazelari bati herrialdetik alde egiteko agindu eman diotela, era berean Kanadako gobernuari bere barne aferetan esku hartzea eta Indiaren aurkako jarduretan parte hartzea leporatu dio Narendra Modiren gobernuak. Ordu batzuk lehenago, esandako ere, Kanadak berak Indiako diplomatiko garrantzitsu bat ere kanporatu duela. Itxura guztien arabera, krisi diplomatiko honek eragina izango du ere beste arlo batzuetan, Ottawak duela gutxi bertan bera utzi zituelako Indiarekin merkataritza librerako akordio baterako negoziazioak eta merkataritza ministroak joan den astean bertan bera utzi zuen urrian Indiara egitekoa zen bidaia. Goizeko 11:04 ditugu, beti bezala informazio praktikoarenak ere ipatu behar agur esan baino lehen, eta badirudi lasai ditugula oraindik ere Euskal Errepideak, trafiko zuzendaritzaren arabera ez baitugu aparteko gogoraberarik. Konexioa beraz berriz ere bigarren kafeari, eta 12:00 buelten izango gara informazioaren ariaren bigarren edizioan, gero arte. Eskerrik asko Egoi Belategi, eta, Egoi berak esan duen bezala, gu bagoaz aurrera, eta bagoaz aurrera, Maialen Tellabide, dagoeneko gurean badugulako. Recitar mentre preso dal delirio non so più quel che dico e quel che faccio eppure dopo sforzati sei tu forse un uomo sei pagliaccio. Maialen Tellabide, egunon. Egunon. Luzte, igual.
Zer? Luze junda Pavarotti. Ez gustora ginen. Bai, ez? Baita. Bai, oso gustora ginen. Nik uste hau nahiko ezaguna dela, batez ere punto altua datorrenean, bestila jiuba, beti gaixik esaten dutela, ridipagliatxo momentu hori, ez? Hau, etxean galdetu nun, plan, zerk emozionatzen zaituzte da lehenengoa batea zen? Nei ez, nik konkretuki ez. Musikari zinguru eta bizizarelaren evidentziare bada. Bai. Txeni, oigo. Leizter datorrela. Ez que letra oso latza. Eta Pavarotti crack, por supuesto. Esan dezu zu ez zaitula unkitzen? Ez bereziki. Jo, baina ikusten balin badezu... Xitik entzaizte? Hau da, abeslarien gandik gehien gorrote deten. Hartzen dutela nota aguda. Nei, bronka botatze jate. Ez horrek gehien jartzen du, ridipagliatxo entzutea guai ongo zen. Bai, pues, hori, baina... Baina, bueno. Bueno, orduan, goiure izinen, Maialen ez zaitula unkitzen. Baina ez ikusi Simpson darren atala Krusty paiazoak hau abesten dula negar betean izarrei begira? Ba ez. Osea, ikusi ditut Simpsonak. Ba, abesti hau entzuten, Krusty gauez izarrei begira, paiazo kantatzen eta negar betean entzuten baduzu eske oso barre egin paiazo, osea, asuntoa da barre egintzazu paiazo, naiz eta zure bihotza puskatuta dagoen. Osea, hori da, bera paiazoa da, ez? Eta bere maiteak ez esan dio, ez zer, abandonatua sentitzen da, baina alare berak bestei barre egin arazi behar dio. Entzule, zuko katzearren, Maialen Tellabidek gaurko tarteari bihotza estutzen diguten abestiak izen burua jarri dio. Batzuk badakizue Instagramen galdetu dizuegulako, zein den zuei bihotza estutzen dizuen abestia, baina beste batzuk, oraintxariko zarete hau deskubritzen. Eta tira, beraz, klinesak prestatu behar omen ditugu. Bai, nik, bueno, edo ez dakit, oza, nik saietuko naiz negarre ziten, naiz eta gizto ñoña naizen, momentu batzutan, baina kontua da, nik uste lehenengo galdera da, zergatik unkitzen gaitun musikak, edo zergatik zorrarazten dizkigun hainbeste sentipen, ez? Ta erantzun errexena da, garun osoa erabilaraztea behartzen digulako. Garun osoa jartzen da martxan musika entzuten gaudenean. Noski, entzumenaren arloaz arduratzen dian zatiak, hori fijo. Osea, ze belarriak erabiltzen dituzu musika entzuteko. Mugimendu sistemak ere, ze nahi eta nahi gabe, erritmoa eramaten dugu. Eta badirela eskuak, badirela oinak, gerria mugitzen dugula, edo zer gauza, kontua da zure, nola, ez dut zaio, sistema motor, ez? Mugimendu sistema, martxan jartzen da musikaren erritmora, konkretuki, osea, sinkronizatu egiten da. Memoria pizten da, baita ere, ze, bueno, baldin eta besti ezaguna baldin bada, ez ezaguna baldin bada, ez, baina bai egiten duzu horrelako, osea, memorian erregistratu egiten duzu, eta abestia ezaguna baldin bada, memoria erabiltzen duzu letra gogoratzeko, abestiaren egitura gogoratzeko, edo abestiak gogoratzen dizun momentu batera bidaiatzeko. Hori da, hori guztia. Eta baita ere, emozion eta empatiaren zonak aktibatzen dira. Ze guztia bateratuta dago azkenean. Osea, esan dezagun, neuronek bide oso luze egiten dutela da, oso azkarra eta garun osotik. Orduan, normala da musikak hainbeste sorraraztea gure barnean, eta hain garrantzitsua izatea gure bizitzan. Azkenean, ez dakit gogoratzen zaretan, baina aurreko urtean genuen olako azterketa bade, zertarako erabiltzen dugu musika. Eta gauza pila bat, ateazian. Pila bat, osea, astensorian igotzeko ere musika berdegu. Berez, isiltasunian indaiteke, baina esketzen ba, jende dijoak aletik aurikularra jarrita beste gabe, isiltasunian ez duteko. Osea, hor, erabilera basikonetik hasita, ba hori, klinesa berdezun momenturaino, ez? Osea, hor, gama guztia dakazu. Baina, otzikarak, olioi purdia, iletenteak eta hori dana, ez dia guztientzat. Hori oso kurioso iruditu zitzaiten. Zuek bazeate horre reakzio fisikoa eukitzen dezutenak musikarekin? Bai. Baita. Ni baita. Osea, zerbait entzuten detenean bereiziki gustatu zaitena,
lepo atzetik hasi, da oin puntetaraino, Jesu Kriston hotzikara sentitzen dut, edo hiliak tente jartze zaizkit, eta ez dakit, antza mundu guztiak ez du hori sentitzen. Antza ez du mundu guztiak hori sentitzen da. Oso triste iruditzen zaitze, benetan, bueno, baino benetan zerbait guaia da. Bai, baina arrazoi anatomikoa izango da, ez? Kimikoa gehiago. Bai, kontua da, hori sentitzen ez duten pertsonek ez daukate beraien entzumenaren eta emozioen arteko lotura, edo zubi hori ez daukate hain finkatua. Beraz, neuronek ez dute bidai hori hainbeste egiten. Eta egiten dutena ez da esanguratsua, ez du zerbait sorrarazten. Ordea, gainontzekoengan, belarria edo entzumenaren eta emozioen arteko gune horiek oso finkatuak ditugunok, neuronak hor dabiltza dantzan gora eta bera, eta horrek sorrarazten dizu erreakzio fisiologiko bat. Kimikoki oxitozina sortzen duzu, oxitozina. Oxitozina hormona positiboa, ez? Bai. Hori, eta kortisola negatiboa, hor beti nastu iten, naiz? Hori, oxitozina sortzen duzu, eta zure gorputzak esaten du, gustatzen zait, plazerra sortitzen duzu. Baina, ahotsa entzuten degunean, gizaki guztiok, edo ia guztiok, erreakzio motaren badakagu da. Nik hau, komentatu behar nizuen, inoiz abestu dizue koro batek aurpegian. Osea, super gertu. Bai. Eta da, sentsazio bat, niretzat bintzat, brutala. Osea, ez dut inoiz hainbeste reakzionatzen ahotsari beste dozen musikari baino. Osea, izugarria iruditzen zait. Eta da, gure garun primitiboan, daukagulako ahotsari erreakzionatzeko gen hori, berez, arriskua edo pakea erabakitzera bultzatzen gaituena, baina nola, kortex prefrontala dakagun da hori dana, arrazonatzeko tori guztia, esaten dugu, ez gaude arriskuan, hau zerbait ona da. Eta orduan ahots horri hobeto erreakzionatzen dugu, eta plazerrakin erreakzionatzen dugu, baina batez ere hori ahotsari erreakzionatzen dugu. Eta entzuten ari garena, da igual, nire bizitzan entzun deten koro politena, da Rachmaninoven Bogoroditze Diego, Voices 8, Londreseko koro batena, dia 8 pertsona, brutala iruditzen zait. Entzun dezak. Ondo afinatzen duen. Bai, ondo afinatzen duen. Eta hotza garbi, kristalino. Baina honek emozionatu altzitun bezala, nei pertsonalki, jarri ditut, lau abestitxo, nei hola patata ikutzen diatenak eta patata, digamos, uzkurtzen diatenak, da lehenengoa Joe Cockerrena da. You are so beautiful. To me, you are so beautiful. To me, can't you see? You're everything I hope for. You're everything I need. You are so beautiful. Badu zerbait Joe Cockerren ahotsak, ez? Bai, nik ez dakit zer dan, nahi usan, hipnotizatuta gatzen naiz. Ahotsen ez dakit, urteak altzaizkio entzun, bizipenak altzaizkio entzun, tabakoaren erabilera zaio entzun, alkolaren are bai. Nahi Txabela Vargas gogorarazten dit pixka bat, ahots puskatu horiek, urratuak, eta baina oso espresiboak. Joe Cocker Txabela baino gehiago gustatzen zait, esan berda. Hori bai, niri jorona bat jartzen diazu, hilekoa dakaten egunean, eta hortxe erortzen naiz, ziplo, neharrez, eta no levanto cabeza, osea, tal cual, dana esan berda. Ni behintzat, nire hormonak segun nola dauden, erreakzioa handiago edo txikiago izango da. Zalantzarik ez.
Bai, baina bueno. baina bai, Joe Cocker, hau, lehenengo alizentzun unean, hau da, You Can Lift Your Hat On, abesti mitikoa, pelikula hau dela, izenak beti. Bueno, pelikula bateko abesti mitikoa. 7 noches, ez. Ez dakit, horrelako zerbait, ez nahiz gogoratzen orain. Kontua da, ez nula pentsatzen hain ez dakit, sensiblea izan zitekenik abeslari hau, eta baita ere dago Woodstockeko zuzeneko bat baita ere izugarria Joe Cockerrena, 60 hamarkadakoa. Hau, 9 aste terdikoa da? Hori, 9 semanas y media, hori, azkeznekin zan 7 gau behatzi este, hablako zer. 9.5 weeks. Hori da, bai, hori da. Kim Basingerrekin eta Mickey Rourkekin. Mickey Rourke, hori da, bai. Bueno, aurrera inala, beste bat, nahi Bill Evans, igual nire pianista gustokonetakoa da, baina bueno, horrela dago Gerald Clayton eta Joey Calderazzo, baina Bill Evansek oso bizitza tragikoa izan dunez, bere jotzeko modua, ez ez esango dramatikoa denik, baina bai da izugarri intimista, izugarri. Osea, ematen du, aizaizula favore bat iten, bera entzuten usteagatik. Ze nabaritzen da beretzat jotzen nahi dela, eta behar bat dakala. Eta hau konkretuki I Love You Porgy, zuzenekoa da, jende hitz egiten entzun dezakezu, gauzak, taberna bateko gauzak entzun ditzazkezu fondoan, ez? Eta horrek ematen dizkizu pistak, hau zuzenekoa da. Eta hau benetan pasatutako zerbait da. Eta hiruen arteko konexioa ezin hobea. Zer iruditzen zaizu, Oso beharra da. Gainera esan nuke Bill Evans dela, ez pixka trioaren formato asko garatu zuena, edo pixka indarra marziona. Perfekzionatu intzun, uste. Bai, power trio ditze zaio mota honi. Bai, de hecho, naiz eta beste taldetan ere parte hartu izan duen bera, bere disko garrantzitsuenak trio formatuan daude. Trio ezberdinak daude urteetan aurrera joan ala. Eta eskia gizon honen bizitza izugarri tragikoa izan zen, bere emaztea da bere alaba hil ziren, bera heroinomanoa zan, dana oso dramatikoa, eta ez dakit pianoa zan bere aterpetxe bakarra edo horrelako zerbait, aterpe bakarra. Eta hori entzuten dezunean, pertsona hau ari da bere atea irekitzen, talet hemen barruan behitu, eta hori, ez dakit da zerbait berezia, da gainera zuzenekoak bereziagoak dira beti, batez ere estilo hontan, hain aldakorra izan daitekena, ez dakit hau, egun hontan inspiratuta zen. Bera eta bere taldekideak, danak sinkronizatuta, ez dakit, garun bat zan, etzian hiru. Hau da, nik uste taldekideekin jotzearen politena, ez? Baina bai. Urrengoan nik uste mundu guztiak ezagutzen dula, edo jende gehienak ezagutzen dula, Eric Claptonen Tears in Heaven, letra hau pixka bat irakurtzen dezunean, eta bere mina entzun dezakezunean, gitarra inpolita eta bidana, oso abesti polita da. Would you know my name if I saw you in heaven? Niri Tears in Heavenekin gertatzen zait, hainbeste entzunagatik pixka bat emozionatzeko gaitasun hori galdu ditela. Beste batzukin ez zait pasatzen, baina honekin konkretuki bai gertatu zait pixka bat, denborarekin, Ja oso entzuna. Bai. Nik egia da, orain dela ez asko deskubritu nula, orain dela igual 3 urte.
Ara. Bai, ez nekan, Eric Clapton kokain nekan entzun da, eta Laila, baina hau ez. Eta jotzea tokatu zitzaiten, da izan zago, eta bestia, zeitek nahonea garrez. bai. Eta gau pixkat kontatu ziaten, nola bere semea istripu baten hiltzan, ez, eta hori guztia. Eta, ostras, letra oso poetikoa da, oso polita da. Eta gero baita ere gizon honen bizitza pixkat investigatzen dezunean, da hori dana, esatezu gizon hau zeon, barrutik puskatuta, xiskoin da, baina izugarria besti polita atera zitzaion. Osea, azkenian hori askotan gertatzen da, sufrimendutik gauza politak ateratzen dira, da horrelako hazi oso paroa, baina bai. Urrena, nik uste dela, zero inesperau, nire partetik. Rosario Floresek emozionatzen. Zero inesperau edo esperado? Zero. Bai? Osea, ni lehenengo arritua. Hori ba. Bai. Erabat zustean. Bai. Osea, hau entzuten duten ia guztetan, oain oso arrazionalki naholako ni buruz hitz egiten. Baina orain dela gutxi etxean sukaldatzen egon, da, neharrez, baina ze hostia, hartatzen zait nahi abesti honekin. Eta hor, oroitzapen batzuk ekartzen izkit, bizitzako momentu konkretu bat, ez da egizer, eta esan berda, arregla oso polita da, berak nola besten duen oso boteretsua da, eta ez dakit oso ondo zergatik, baina igual lauetatik gehien emozionatzen nagoen abestia da, ez dakit zergatik. Yo sé que lloraré, en cada despedida lloraré. Y cada vez que vuelvas calmaré todo lo que tu ausencia me causa. Nahi ez dite zerrola berezia esaten kantu honek? Ja, eske normala iruditzen, osea, claro, euneko subjektiboa da guztia, osea, zalantzari gabe, orduan, baina nik uste dela hori harremantzen detelako abesti hau bizitzako momentu konkretu batzutara. Eta orduan, hori, ezin dut, osea, bideo hori beti nire buruak beti bideo hori egiten du. Eta toki berdinare egizten naiz, eta trampan erortzen naiz, da esko, bagoz berriro kakauntan pentsatzen. eta ez dakidan hori abestia bera, edo momentua, baina bai, ez dakitzeba abesti honekin erori egiten naiz. Zuek zer dazkazute hor, en plan, talondakiles. Nik hau jarri dut, entzulek erantzun dizkigutelako batzuk, eta entzulen artean, nogenen oxigeno erantzun digute esaterako. Baina gureak ere esan ditzakegu, Bai, ni hemen iriki naizela, oin zuen txanda da. Edo entzulen gehiago. Entzulen gehiago ere, baina gureak ere nahiko dituzte ezagutu, zakit. Nahi berdin dite, osea, sinceramente, entzulen atope ondo, baina nik kuriositatea dakat hemen ze pasatzen den. Nire adibidez, bizitzako momentu batean, kantu honek pilo bat, uste hau dala, ez da hau bersioa. Bada Beberen Respirar kantuaren bersio akustiko bat. Veo como caen de mi piel trocitos de camado por la ausencia de tu humedad, mi cuerpo deshidratado, cae la piel rota. Carlos Txauen Flores Sekasek ere momentu batzutan asko unkitzen indun, baina ez da kantu asko dire egia esan momentuaren arabera zerrendatu esan dezake negar eginen hasi noten kantuekin. Nik pare bat horrela aipatuko ditut. Bat, bizitzako une bolara batekin lotzen dudana, Jarabe de Paloren Grita. Kurioso. Eta beste bat, tokatu zaidan bakoitzean jota apisonadora batek zapalduta bezala utzi nauena, Vetusta Morlaren Los Días Raros zuzenean ikustea. Baina zuzenean ikusitzen nulako? Bai, berez abestia entzundan neukan, lehenengo aldi zuzenean ikusi nunean, geratu nintzen gero, kontzertu bukatu zen eta horrela. Txiki. 10 minutu igurla. Denak ateratzen da nian, babua ez dela eszenarioari begira, eta tokatu zaidan bakoitzean, badakizu baina estorriko dela, kontzertuaren amaieran, eta... Neri hori gertatzen zait, nola, ostras, benetan, batzutan, izenekin ataskatzen nahi zenean. A ver. Pista. Kompositorea, pianista, Euskal Ipar-Herrian jaiotakoa, frantzesa... Debussy? Ez. Jo, Ez dinde sinistu. Emakumea o gizona? Gizona. Garaia? 19. mendea edo? 20. mendea hasiera. La hostia, ez dinde sinistu. Aztu zaitenik izena.
Mitiko. Bai. Bolero de Ravel. Ravel. Espera. Nik buruan Ravelengan pentsatzen ari nintzen eta Debussy esan dizut. Baina Debussy etzan Ipar Euskal Herrian jaioko. Ez, Ravel bai. Ravel bai, jo, Maurice Ravel, hori da. Bere piano kontzertua Sol Maiorren, bigarren mugimendua, flautaren soloa, krak sentitzen dut barrutik. Eta ez dakitzen bat aldiz entzun deten, eta zuzenian entzun unian lehenengo aldiz, ni nire sentipena zen lebitatzen neola. Osea, benetan, guztiz inmersiboa, guztiz, osea, nago hemen presente eguneko egun, zuek proposatzen diazutena entzutera. Eta egia da nik, osea, hemen jarri dituten guztiak abeslarien kasuak dira, ez? Baina egia da baita ere musika instrumentalakin, segun ze pieza, segun nola dagoen jota, osea, iristen zait zuzenean. Nei, tipo honen ahotsa orokorrean, Raila Montanen ahotsa. Asko. Kantu deixenterekin mugitzen hau. Tell me what you're feeling. I can take the pain. Tell me that you mean it. That you won't leave. Nei oso zaila egiten zait bakarra edo aukeratzea, ze nei abesti gehienek sortzen didate horrela negargurea edo horrelako zerbait, eta ezingo nuke aukeratu nire bizitzan zehar zeintzuk ere egin didaten hori, beraz pentsatu ditut 3 gaur entzun eta gaur bertan negarra egiteko modukoak. Eta dira, Valeria Castroren Kulpa, Olaia Intziartaren Zure Mina, eta Leon Bridgesen River. Bueno, pentsatu nuen esan bertzen nuen igual, hori beste izen tope dramatiko bat, ze kulpa Zure Mina, ez dakizte. Ya no te queda tiempo para acordar. Maialen Tellabida Aburto horretik, gure entzuleen aukera batzuk ere aipatuko ditu. Bai, klaro. Hemen, txatean batek esan digu, Lauteiatu be oso ona. Mitik euskal kantu tristen zerrendetan. Bai, eta badauka asko entzunagatik oraindik gaitasun ban eretzako unkitzeko, eta bai, momentu batzutan hola, pixet igual nostalgiarekin konektatzeko gehiago edo, ez da egit, bai. Baina, bueno, hemendik esan digute, Garin Apar Urrunak. Morganen Sargento de Hierro. Izaroren Mi Canción para Elisa. Tiniren Carne y Hueso. Edo Etxekalte eta Abik elkarrekin eginako Arimak. Lana del Rey en Love. Aipatu dugun Nogenen Oxigenoa. Orioko Balea. Loretxoa. Sargento de Hierro errepikatu egiten da gainera. Badu Sargento de Hierro, bai. Eta Arkakusok dio zenbat min txatean, kentzazpirena. Arkakusok dio txatean, baina Arkakuso hemen daukagu, ez da? Beraz, akaso zuzenean ja agurtu beharko dugu gurekin eta kontadizagula. Aldizuet irakurri hor dakaten hausnarketa biskor. Bai, eta gero piano jo barruzu pixko bat, ez? Bale. Baina, ez. Agurtu egiten da joateko eta etortzeko, ez? Arkakuso agurtu behar dugu, gurean dagoeneko. Iruñe, arratsalde honez, egunon. Egunon, joiño. Egunon. Ederki entzuten zaitugu, zuku ere bai. Zein da ba, zuri bihotza daula uzkurtzen izun kantua? Kentzazpiren zenbat min. Bai, Eta zergatik? Itxoine, ez dakit zergatik, ari naiz nire burua bitan. Barkatu, bai. Inigo lo dagoelako. Gure. Inigi, tio. Ez que horrela nerekin sartzeko ja lehenengo aitzakia baduzu. Ja, klaro. Unon, Iruñe, orain beto! Egunon, bai! Guazen orain! Gaza triste eta itzagitera. Ez, niri tristeena iruditzen zen. Bueno, eski, niretzat zenbat min abestia da oso da komodin. Da, gaizki zaudenean, gaizki egoteko balio dizu. Baina era berean, animatzen hau pilo bat. Osea, da, como, ematen dit indar pilo bat. Egon hori, gaizki zaudenean jartzea abesti tristeak okerrago egoteko. Hor filosofia gerreko pila badao. Osea, igual itzengo dugu. Euren baten, ez da? Bai, ze etosa eta mitosa eta hori dana grekoek horrela, osea, gaizki zaudenean, gaizkiago sentira hasten dizuna beste bat entzun,
gero hortik zulotik ateratzeko, edo gaizki zaudenean ondo sentiarazten dizuna bestia. Hor, talka handia ontzan kulturalki Grezian, eta esaten duenak badauka ondare filosofiko bat. Jo, Kentzazpiren kantu honek negarra ez dakit, baino iragan urrunak ekartzen Hori da, ditu, negarra horregatik, ja adinen gora batzela konturatzen garelako. Neri ez dakizua Salomon zapatiak ekartzen dizkit burura. Bai, kilometro eta gote zinelako edo. Jo, ez dakit, nik uste Julen Dabiok harrapatu gintuela batxillergoan edo. Beraz, orain konfirmatuko du Julenek, hori ikusten dut bila, baina bai, Kentzazpiren kantu hau, disko hau, esango nuke lehenengo diskoa dela, ez da? 2000 eta... Atzo da bihar diskoa. 2000 eta bat. 22 urte, txikito. CBH-la orduan igual. Ez da posible. Nik 2000 eta batian 5 urte nituen. Bai. Sakitzen dut, zuek Otaviotzen... Otavi urte diskoak, bale, pentsatzen nuen zuek. Ez, DBH, no? Flipatzen nintzen, en plan, zarrak zaten, baina zein beste. Eskerrik asko. Beldurtzen nau, beldurrak. Bueno, jarraituko dugu jasotzen hainbat mezu, aipatu dugu Morganen sargentu de hierro taula errepikatu den horietakoa, baina Maialen Tellabide eskatu genion ona zetorren bakoitzean topatzeko aitzakia bat pianoa jotzeko. Eta beraz, Maialen Tellabide agurtuko dugu, baina pianoan joko duzuna ere, bueno, bada norbait unki lezaken kantua. Ez dakit piano bersioa nola izango den, baina... Ez da hain polita, esaten dizuet, ja. Ni saiatuko naiz polite egiten, baina ez dut ezer. Bueno, konte guzu ze kantu den, ozera. Te recuerda manda Víctor Jararena. Baina, Víctor Jararen eriotzaren urtemua oraintzi izan da. Aurreko astean. Horretik. Eta jaiotza ere aurreko astean, guztia gertatu zen Víctor Jararentzat irailean. Maialen Tellabide, zoaz. Gaztelera esaten da bezala, no doi puntada sin hilo. Horrek badu euskeraz parekoa, baino haintxe bururatu behar. Bueno, Maialen Tellabide badoa gure pianoruntz, eta segituan entzungo du. Ez. Atzo saiatu zen Maialen Tellabide nien gantzatzen ea kantatuko nuen berarekin, baina ez da posible. Segundu bat, Maialen pianoa iriki beharko dut, eta... nahi duzunean. Eskerrik asko Maialen Tellabide, honekin agurtuko dugu, te recuerdo Amandaren piano bertsioarekin, eta datorren astean urrengoan, zinemaldietik bueltan garela, izango dugu elkarren berri. Bagoaz aurrera eta segituan esan da bezala, Iruñara bidean, Iruñerekin egoteko. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, Bigarren kafea. 10 minutu gutxiegi dira disko batek atzetik duen lan guztia azaltzeko. Musikaria. Astelehenetik ostiralera, gaueko 11:00, Iker Gurrutxagaren eskutik. Naiz irratia.
Ez dakitzu zer irakurri eta gomendio bila zabiltza? Uluka podcasta Naiz Irratian, ostiralero, arratsaldeko 7:00. Literaturaz bai, baina ez da hainbeste. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Badugu azpi indarta gogo, jarraitzeko itxaso handi hontan. Nirea dugu gure aurrean, elkarrekin aize kontragoaz. Tu jandago, etorkizunaren lemartzea. Batzegi zergatik Iruña Asizek muteatu duen bere mikrofonoa, zenik antezen entzun nahi nuen honen gainetik. Akuso, egunon. Egunon, berriz ere, zer modu zaudete? Ondo, baina izuz ez fake da hori, osea, entzuleak, streamingez jarraitzen gaituenak behintzat ikusi zaitu kantuan, baina etzintuen entzuten. Eske, oraintxe bertan ari gara egiten meta zuzenekoa. Bi zuzeneko egiten ari gara? Zuzeneko. Bai, ari zarete nire zuzenekoan agertzen. Zure kanalean gaude? Bai, eta horregatik muteatu naiz negolako nire txatarekin hitz egiten. Eta iruditu zait, guai egon litekela horrelako metazuzenekoak egitea nire kolaborazioaren tartean, frogatzeko beste modu bat ere edukia sortzeko, ez? Metatransmedia edo lako gauza bat, ez? Kaixo arkakusoren zalei, kaixo siponaptero maiteak. Zer da hori? Siponapteroa dira arkakusoak. Siponapteroak. Izen zientifikoa, arkakusoren izen zientifikoa da siponapteroa. Hau da nivela, Maia zeok, Julen, maia zeok hemen. Jarri diozue izena, zale guztiek... Arkakuserrak, sokutra da. Siponapteroak askoz beta. Nafarroako herritarrak. Esan da, bale. Listo. Esaten dute hau bigarren kafea emendika. Eta kaixo bideo batek. Bueno, nik ikusi dut arkakusoren gidoia. Eta hasten da esan ez. Gehitu behar dut... Eta hasten da nirekin zertzen. Gehitu behar dut gauza bat. Bai. Gainera da horrekin. Bai, eske a ber, inegi. Lehen txatean eta orain izango nauzu hemen. Nora esan duzu, nire atala egiteko nora goazela bidaian? Iruña herriara. Ez duzu hori esan! Eta gainera burutik talekoen eskutiko azaruntza. Bueno, aste buru honetan, zuek ze plan egin duzu ez, ni ostegunetik igandera, bakizuen hon egon nahi zen. Non. Zentral Areto inguruan, ze bertan duen en musikadas jaialdia, eta izan da fantasia bat, eta hemendikan La Furiari, Nerea Loroni, eskerrak ematea, eta zoriontzea, ze kriston festivala antolatzeko aukera izan du, eta antolatu du, eta erakutsi du, alde batetikan. Erraza dela, emakumeak eszenatoki gainean dituen programa bat osatzea, eta euskara ere leku garrantzitsua edo espazio garrantzitsua okupatzen duen egitaragua osatzea. En musikadas, bai, gainera badakigu aurreko astean gurekin izan zen Ekine Casado ere tartean izan zela, baina programazio edarra eta, pentsatzen dut energia oso berezi ere sortuko zela, ezta. Izan zen izugarria, lehenengo egunean Tanxugeirekin eta Rebeka Leinekin, horrengo egunean klasean, ze, ni irakasle bezala lanean nago oraintxe bertan,
banituen agujetak, baina homoplatoen azpian. Homoplatoen azpian. Bai, egiteagatik hola. Besoekin edo zeraka. Eta gero ostiralean nengoen oso nekatua, ze azkenean pues, ikasturte hasiera denez, ere ikasturte hasiera da irakasleontzat, eta ikasleekin lehenengo aste hori bai, izaten da nahiko intentsoa, eta tono hartzeko bai eurek guri eta guk eurei, eta bukatu nuen oso nekatua. Pena eman zidan ze, ezin izan nuen askorentzat kontzertua onena izan zena ikusi, izan zela ostiralean egon zena, nola ditzen da. Gero horeretan egon zen... Ez dakit, zinetaz ari zaren? Horeretan Rodrigo Cuevas. Bale, ados. Baina, nire egun horretako karteleko gogokoenak ziren, Albina Stardust eta Divina Komediaren DJ setean dantzatzea eta Flaka DJ setean ere egotea. Baina, hoiek oso berandu zirenez eta banekienez ez nuela aguantatuko, joan nintzen zuzenean drag tailerrera. Hori jakin behar da, indarrak neurtu egin behar dira. Eta Divina Komediaren eskutik, eta galdu nuen drag tailerrean engolako ekineren kontzertua. Baina entzuten genuen, pixkatxo bat. Eta zen drag tailerra? Fantasia bat. Osea, izan zen oso espazio oso guaia, sortu zuten oso espazio segurua, aukera zegoen drageatzeko, eztabaidatzeko, pentsatzeko ere nola drageatuko zinatekeen, eta inkluso nahi baldin bazenuen ja pentsatu izena, ba ere izena aukeratzeko. Ui, eta zein da zure drag izena, idine? Ezin da esan. Ezin da esan, ados. Ezin da esan. Ez que oraindik ez dakit nola egingo nukeen, eta hori bakarrik esango dut, egiten badut. Bale, oso ondo, bale. A ver, ez, ondo egiten duzu, hype pixka bat sortu behar da, informazioa gorde, bakoitza berarentzako. Albina Stardust eta Divina Komedia izan ziren drag tailerrak idatu zutenak, ez? Pentsatzen dut. Bai, hori da. Eta, bueno, nik hola zerbaitekin geratzekotan, geratuko nintzateke, asko azpimarratu zuten drag egiteko aukera asko daudela ez, izan daiteke generotik, eta izan, pues, femeninoagoa, maskulinoagoa, edo beste espazio, beste esparruetatik, ez? Adibidez, nik aukeratuko nukeena ezen izango hainbeste genero aldetik, baizik eta nire altueraren aldetik. Eta hori. Eta oso guai, ze iruditzen zaite baten dizula aukera ere frogatzeko gauzak agian ezinenak, gaur nago aditzekin ez dakidala, Gauzartuko ezinakien gauzak egiteko, ez? Hori da, baina zure identitatea ere galdu gabe, azkenean zure parte da hori, zure nahiak dira horiek. Baina azkenean da, como aukera bat, zure, edo zu zeuzaren bezala, ez? Horrela, gazteleraz esaten den bezala, abrindoten kanal, agertu gabe. Eta esposizioa ere oso desberdina da, esaten zuten ez, drageatua zoazenean, denei egiten diet grazia, dena egiten dut ongi. Eta hori, oso kuriosoa izan. Baina, bueno. Taberna batean, gaude laino artean, begiro da itzuli, egizutuli, egin tuli. Hau da zure gaua, suntsitu araua, sentitu aske, maitatu aske, loratu aske, gauez. Hementxe, Stardust eta Jogurina Borobaren arteko tuli-tuli, kolaborazio top hau, barkakusorekin aurrera jarraitzeko, ze musikada zen egon zinen, kontatu diguzu ikasturte hasiera pixka bat aldapan gora edo jartzen ari zaizula, bueno, irakaslek negar egiteko garaia izaten da, gainontzeko ere negar egiten dugu irailean, ez pentsa, bagabiltza gure hemen egunero negar pixkat egiten, baino, aizu, San Fermin txikito datorrela laizter,
Noski, San Fermin txikito ez da San Fermin bat ikusten duzuna hor prozesioan txikiago eginda, adibidez, entzierroan jartzen dutena, ez. Berez, izen ofiziala da San Fermin da Aldapa kaleko San Fermin, hor dagolako elizatxo bat edo kaperatxo bat, eta badu, bada, auzoaren, ezakit patroia, hau, ari naiz ni asmatzen, baina nola baita esatearren Aldezarreko festak dira. Eta Aldezarreko biztanleen festak. Eta, bueno, kriston festa da, mundu guztia doa. Baina, ze pasatzen da? Pues, bueno, dakigunez, Iruñeko udalari gaur egun gobernuan UPN dagoela, ez dakigu zenbat iraungo duen, aurreko legegintzaldian Navarra suma egon zen, eta, klaro, etortzen zen, aldaketaren udaletik. Orduan, aldaketak asko somatu ziren. Eta horietako batean izan zen, dakigunez, UPN-eri eta Navarra sumari, bere garaian, ez zaio bat ere gustatzen, herritarron partaidetza, eta orduan zer egiten du? Besteak beste, auzoetako jaiak eta ekimenak pixkat alduten modua gutxiagotu. Eta ze pasatzen da, aurreko urtean, San Fermin txikiton, ez dituztela jarri komunik, hau da, urinarioak, hau da, kasetilla horiek super ongi usaintzen dutenak, baina, bueno, pixa egiteko aukera ematen dizutenak. Bai, eta biharamunean kaleak pixa usain gutxiagorekin egotea dutenak, eta beste mila gauza, osea, pixa egiteko. Eta ez hori bakarrik, osea, eske ez da pixa usaina baizik eta non egiten den pixa, ez? Osea, azkenean Aldezarreko biztanleek ere eskertzen duten gauza handia da, gainera soinuarekin, zikinkeriarekin ere arazoak egoten dira ostegunetan askotan, Nabarreria inguruan, bueno, aurten ere bazirudien ez zituztela jarriko, gero jendea bota zaie, eta orduan esan dute, bueno, bale, egingo dugu zerbait, nik ez daukat konfiantza handirik ze, aipatu dutenak, izan da, tabernariei eskatu diete komunak zabalik izatea, eta horretaz gain, kalean pixe egiten duten pertsona horien kontrako kanpaina bat martxan jarriko dutela, esan dute. Gertatzen zaidan Iruña hau kontatu behar dut. Yamaguchi inguruan ebilen, nik Iruñan ikasi nuen, eta bapatean, pixe egitera joan nintzen, hola pixkat, ilegal, pareta batera. Eta orduan, galtzak ireki, eta pixe egiten hasi aurretik, batzutan, pixkat disperso bat zaude neuronalki, bintzan niri pasatzen zait, ez da egitzu ere bai, denbora pasatzen da pixe egiten hasi arte, ez? Mezu neuronal hori, uste gizonei gehiago gertatzen zaigula, ulertuta dauk, ez da egit. Como que pixkat dola motel xamarra garela horretan. Eta hor zain egoela, etorri zan atzetik polizia municipal, o da altzainata. Disculpe, atzetola eta hemen zea, pixe egitea debekatuta zegoela esan zidan, eta isuna jarri bartzi dela. Jo, arrazoi duzu, benetan pixe egiten banengo isuna jartzea zilegi litzateke, baina ez dut oraindik lortu nire mezu neuronala iritsi eta pixe egiten hastea, beraz, zure baimenarekin gordeko dut, eta geratu zen una tipua adarra joatzen ari, barintzaio bezala, baina egia zen. Puede usted confirmar que no hay pis. Arriskua, Hortxe, lurra garbi zegoen, ez zegoen delituaren aztarnarik ez zegoen, ez zegoelako, benetan. Eta, nahiko oldartu zen, eta nan eskatu zidan, eta tal, baina egia esan ezin izan zidala isuna jarri, eta nahiko grazios izan zen, teknikoki, enuen pixik egin, eta igual, exhibizionismo gatik isuna jartze izango zuen, pixe egin beharrean, ez da zakila kanpoan nuelako, baina, ez zuen egin, eta etantxe jarraitu nuen Ron Negrita poti hartu, eta ziur asko, ostegunetako parrandan. Erantzun hori emango zenionik. Hor deskolokatuko zenuen. Pentsatzen dut. Ze gauzak, hemendik esan diguten, San Fermietan barraren kontra txixa egitea ere hori askotan ikusita, ze tristea. Hori zeko nazkagarria da. Oso. Zesan. Aizue, hau, egin ez daiteken zerbait da ez, segur ilegala dela, baino ez dakit,
manifestazio modura parranda oso bat joango balitz batera txisa egitera leku berera, ez dakit, gobernua dagon tokira edo udaletxera edo horrelako zerbait. Hori ez da egin beharen, ez dut esaten egin behar denik, baino... Joia, baina kaso gehiago UPNren egoitzara. Eta hemendik ez gaude deialdi bat zabaltzen. Ez, mesedez, etzazue horrelako... Udaletxea oso polita da... Eta udaletxea nona da, eta UPNren egoitza UPNrena da. Nik bat ezagutzen dut, hemen Tolosako kasua desango, izenik ez dut esango noski, baina inauteriak ziren, kartera ostu zioten, eta joan da, udaltzen gora, salaketa jartzera. Eta zero korritu zaio, udaltzen gora sartu horretik, antzegoen eraikinari, pixa egitea. Eta sartu da salaketa jartzera, eta salaketa bajarri, eta bestea poltsikoan zula aterazen. Bueno, hori egia da, Trukea. Jartzen dut, salaketa bat jasotzen dut. Trukean. Oreka. Kontua da, karterarik etzula berreskuratu eta beste isuna ordeinu egin berri zentzuela. Beraz, negatiboan iritsi zen eta negatiboagoan atera zen. Bai. Izu, pertsonari zauzen du nik ere? Traturik ez duzu, baina kasu biztaz edo ez. Ondo dago jakitea, ze beste laiarin nintzen nire. Kontu sekretuekin, estimazioak egiten hau izan daiteke edo beste hau. Bueno, kontua da, komunen kontuarekin hori esan dutela, Iruña markatu, esaten digurrek izabek mikroa, urbiltzen dezunean, hobeto entzuten zaizula eta beste nabaritzen dela pixka. Ez que, maten dit kalambrea. Bueno, horrela hobeto. Hori da, masa instalazioan zaure gertatzen dela, Ja, bueno, berdin du. Kontua da, esan dute udaletik, hori, jarriko dutela kanpaina hori pixontziak atzemateko, nik esan dut dela maneken pixen kanpaina, baina dauka eta tabernariena. Baina dauka doble fondo, nik uste. Eta da, claro, nola kontrolatuko dute pixontzien edo maneken pixen jarduna, ez? Osea, jendeak pixa egiten duela kalean. Zer egingo dute? Polizia udaltzainak jarri kalean. Nola kontrolatuko dute? Tabernariek ongi dituztela eta zabalik dituztela komunak. Udaltzainak sartuko dira tabernan. Hau da, zer egongo da? Polizia gehiago eta kontrol gehiago. Osea, imaginatu, zu dantzan zaude hor terminalen garazin edo dena delako tabernan, eta etortzen zaizu munipa pare bat, udaltzain pare bat, eta, ke korta rollos, no? Osa, esan nahi dut, eta gero azkenean da kontrola ez bakarrik komunena, baizik eta tabernariekiko kontrola nola egiten duten euren jarduna, zer jartzen duten, musikaren volumena, osa, azkenean da kontrola. Osa, komunak nahi dituzue, pues hori kontrola. Hori legezkoa da, ez da egite galdetu egiten du, polizia sartu egiteke tabernatera komunak irikita duden ikustera? Balimada kanpaina horrelakoa. Akitena da nola zigortu dezaken, alegia zen legetan oinarrituta zigortu daiteken taberna batek komuna, matxuratuta izatea. Ez dakit horrek baduen bide legalik, baina sartu eta begiratu hori egitea aukiko du poliziak, pentsatzen dut. Bai. Hori, pues, sartzen direnean bezala ikustera ez aforoa eta kontu guzti hori. Askotan joaten direla sekreta moduan, orduan, pues, hori. Egongo dira uniformatua, zein uniformea gainean eraman gabe. Hoxe da, dagokiguna. Lehenguan jaso nuen San Fermin txikitorako gonbidapena, lagun batzuna, eta pentsatu beharko dut. Etorriko zarete? Pixarekin zer egin. Bueno, zuk tarte bat duzu, pixa egiten duzunerako, esan duzunari. Pentsatu dezaket tarte horretan, ez da? Aizu, ez da ona, Batutan, igual, bizpairu lagun sartu pixa egitera, hola zutikako horietan, eta hasi zara, eta ondoko hasi zaizu. Osa, lenguan ez egizer, eta ja, konzentrazioa juntzaizu, lenguan jontatzen ari zaizunera. Baten sartzea ez da, tu, eta berra zalatu behar deula. Eta, baina utzia, nire isiltasun artetxoa, eta kosta egiten da, ez pentsa. Ezue. Zuek pixarekin ondo? Ondo. Arazuri gabe. Bai. Nik ikusi ditut, gaur goizan bertan, Instagramen agertu zait bideo bat, makumeentzako horrelako pixa egiteko estruktura publiko berri batzuk, jaialdietarako,
ez dakit ez da nola azaldu nolakoak diren, baina irunak kapixa egiteko modukoak eta horrekin flipatuta nabil. Zer da, erroio esertzen zaren horietakoa. Makurtu egiten zara eta beste bi pertsonak ikusten dituzu horrela makurtuta, ze komuna iristen da, zure gerriraino horrelako zerbait, eta orduan makurtuta egiten... Nire kasuan belaunetaraino, bai. Bueno, alturaren arabera. Makurtuta eta beste, ez dakit horrela tertulian, egon zaitezke pixa egiten duzun bitartean, beste bi pertsona horiekin, eta ikusi dut uste dut, ez dakit, erresuma batuko musika makro jaialdi bateko irudiak zirela. Eta egia esan, nik beti pentsatu izan dut, zein bidia ematen didaten zakildunek, juargan edo horrelako jaialdietan, pixa egiteko erreztasun horrekin. Bai, hor, egia da, abantaia bat dela, testu inguru horietan gutxinik. Hemen, Maite Bidarte lankideak, bazilatu behar nizun pixaren kontura, baina ez txisterik atera. Bai, zorrai, Maite Bidarte, anerekin parregin nahi zenun da, bida. Txistea, pixkatek korrapinatu zeizu. Zurekin ez, zure kontura. Nere kontura, bai. Zitalkok dio, egun ondan hori, Gipuzkoarrari, eguerdion. Bueno, bai, nire txatean ere etorri da, eta esan du hemen neure Minecrafteko administratzaile gokoena. Ze, urrengo gaia hori da, ez dakit denbora daukagun, baina... 3 minutua dauzkagu, baina, bai, bixi, Minecrafteko zer da Minecraft? Minecraft bideojoko bat da, hola, nahiko geometrikoa, bereziki kuboekin jokatzen dena, eta da oso, esaten duzu, nola engantzatuko nau joku honek, engantzatzen du. Ez du zentzu askorik, jokatu dezakezun modu ezberdinetan. Gauzak eraikitzera, abentura, dragoia hiltzera, dela bideojokuaren pika. Eta Lego ematen du dio Zitalkok. Lego ematen du. Bai, Legoaren estiloan. Eta kontua da Zitalkok ireki zuela zerbitzari bat, eta hor sartu garela hainbat jokalari euskaldun euskaraz jokatzeko, eta adibidez nik zuzenekoetan Twitchen jokatu izan dut Spiderman-derrekin edo Lomiziarekin aurretikan, eta inkluso Zital ere sartu izan da nirekin hitz egitera. Eta kontua da, sartu zitzaizkigula hacker batzuk, guk deitu ditugu hackerrak, ze hasten ziren bapatean kriston abantaiekin, eta egan egiten zuten gu egan egiten ez genuen bitartean. Egan egin daiteke, baina izan berzara superpro. Eta saiatu ziren eurak administratzaile bihurtzen horrela zerbitzaria atzemateko, gauzak txikitu zizkiguten eta laportu egin ziguten. Ikusi duzue, Instagramen zuen agertu zaizue, Jennifer Lopez agertzen dan bideo bat... Ez diozu bat ere garrantziarik eman kakusoren... Baina, berreskuratu dute, ondo daude, ikusten duzu. Ez da berreskuratu, non daude nire bi mapak, altxorraren bi mapak. Altxorraren bila da biltza zure altxorraren bi mapak. Total, bere galerari garrantzia eman, ez da Jennifer Lopezena kontatu ere, ze, guerdiko amabiak hortxe dauzkagu bueltan, eta agurtu bertzaituztegu, bai txatean zaudeten guztioi, Zitalko, Gorka eta konpainiari, baita Arkakus hori ere, hemendiken besarkada bat, orain ari da bere zuzenekoan agurtzen, muteatu du, tal. Julen, goiko txarbe gozo, datorren aste arte, edo akaso lehenago, ez da gitzi, igual ostegunean bueltan izan gotezaren. Goiuri ez izarandi, bihar arte. Eta zuri Arkakuso datorren, ez da gite, tokatzen zaizun arte. Bai, aio. Izan ondo, aio. Eta zuri entzule plazar baduzu, bihar hementsi izango gara goizeko 10:00, orain informazioaren zatxanda hemen Naiz Irratian. Keep calm and bigarren kafea.